Minutu bat gelditzen bagara, bideo honek irauten duen denbora hain zuzen, eta atzera begiratzen badugu, Jado bere herriarekin, Erandiorekin, hasi dela konturatuko gara. Charcos en las calles y un triste paseo dio abestia. Gutxi geratzen da Erandio industrial hartako estanpatik, eta Jado zuriaren oroitzapena baino ez dugu. Gure herria aldatuz joan da, eta arekin batera Jado. 80 eta 10. hamarkadan jaiotza tasa jaitsi zenean, instalazioak bikoiztu egin ziren konpasionekin bat egiteagatik. Urte batzuk luzatu zen. Orain, aro berri bati ekin diogu gure historian, eta gure erronketako bat etapa guztiak HH, LH eta DBH berriz batzea da. Horretarako, udalarekin lankidetzan, hainbat aukera aztertzen ari gara, eta horietako bat Tartangan eraikin berri bat eraikitzea da, Erandioko haurrekin hasten jarraitu nahi dugulako.